Kaixo guztioi. Gaur Euskal Herriko Gabonetako pertsonaia berezi eta maitatuenetako baten berri emango dizugu. Olentzero. Ez baduzu inoiz haren berririk entzun, lasai. Pertsonaia maitagarri honi buruz jakin behar duzun guztian kontatuko dizu. Olentzerok tradizio handia du Euskal Herrian eta inguruko beste eskualde batzuetan. Bere figura neguko solstizioko ospakizunekin lotzen da. Iluntasuna argiari bide ematen hasten den une. Olentzero mendian bizi den eta Gabon gauean herrietara jaisten den ikasken gizan ezagutzen da aurrei opariak ematen. Baina kontuz, Olentzero ez da Gabonetako edozein pertsonaia. Bere hasierako historietan gizon bakartia, sakarra eta misterio samarra den. Benetako egurgile tradizionala. Pertsonaia honek itxura oso bereizgarria du. Imaginatu, gizon zendu bat, misarduna, egur jantzia, txapela eta noski, bete opariz eta gozaukiz betetako saskia daramala. Ez dezagun ahaztu, Olentzerok ere beti izaten omen duela adeitasun eta berotasun airea, nasi eta itxura sakar samarra izan. Herri eta hirrietan menditik jaisten ikusiko duzue kalejira edo kalejira moduko batean. Umek ilusion handiz espero dute, badakitelako Gabonetako magia berekin dakarrena. Olentzero ez da opariak ekartzen dituen gizona bakarrik, bere eginkizunak mezu sakonagoa du. Itxaropena, bizorkuntza eta argia adierazten ditu. Antxina, zuarekin oso lotuta zegoen, bizitzarako elementu erabakigarriak, batez ere negu hotxetan. Gainera, Olentzero oso lotuta dago Jesus hautsoaren jaiotzarekin. Irrikaz itxaroten omen da egun hau. Belenen jaiotako umeak irudikatuta mundura argiari etorrera ospatzeko. Horregatik, Gabonak eta Olentzero elkarrek eskutik doaz. Gaur egun, Olentzeroaren figura oso garrantzitsua izaten jarraitzen du. Abenduaren 24, Euskal Herriko eta Nafarroako hainbat herritan aurrak irrikaz itxaroten dutenaren etorren. Eta ez bakarrik Espainian, ohitura hori oraindik ere ospatzen da Frantziako Euskal Herriko zenbait gunetan. Prozesioak eta ospakizunak batasunaren, giza berotasunaren, elkartasunaren eta familiaren maitasunaren seinalen dira. Eta honena, Olentzerok posatzen ikur izaten jarraitzen du txikientzat. Oporretan benetan garrantzitsua dena gogoraraziz elkarrekin egotea, partekatzea eta momentu txikian gozatzea. Beraz, Gaboneta noizbait Euskal Herrian edo Nafarroan egoteko aukera baduzu, ez ahaztu gau horretan ondo entzutea. Behar bada, Olentzero zure etxetik pasako da, Gabonak haren bereziagoak izan daitezen. Espero dut, orain argiago izatea Olentzeron orden eta zen garrantzitsua den Euskal Gabonetako tradiziorako.